casa, sí. Momentu batean Lasarte agur bat. Bai, aupa Lasarte! Uste dut gaur festa handi xamarra dagoela han, eh? Ba, ez dakit, baina familia hor dago. Horra Bai, ez? jun dia lehengusuk eta. Erakutsiko iguzu domina momentu batean. Bai, ontsi daukat. Berriako irakurlearentzat ere. Bai, noski. Eskerrik asko, Lasarte. Atzo ezinezkoa izan zen ez hunkitzea Maialen Txorrauten jaitsierarekin. Zirrara berezia eragin zigun, Txorrautek helmugak gurutzatu eta besoak altxatu zituenean, egin zuen denbora puska markagailuan ikusi zuenean hain zuzen. Bigarren euskal kirolaria da, bakarkako probetan urrezko domina lortu duena. Pentsa azkena Miguel Indurain handia izan zen, Atlantan 1996garren urtean. Rio 2016ko Olinpiar Jokoak hasi zirenetik, gertutik jarraitu dugu euskal kirolarien jarduna. Gaur leku berezia egin nahi izan diogu Lasarte-Oriako piraguistari. Imanol Magro eta Enekoitz Telleria berri emaileek bertatik bertara bizi izan zuten Txorrauten garaipena. Ez galdu haiek bidalitako bideokronika zoragarria. Lehendabizi, beti bezala, prentsaren errepasoa egingo dugu. Nola ez, ezin zen beste inor izan protagonista nagusia. Difícil tirar um pouco da bela paisagem que uma agradável tarde. Izen bat nabarmentzen da gaur beste guztien gainetik euskal egunkarietan, Maialen Txorraut. Lasartearrak urrea lortu zuen atzo, ur bizietan jaitsiera bikaina eginda. Urrezko bidea ur bizietan, hori Berriak aukeratu duen titularra. Garak dio Maialenek urrea ekarri duela Lasartera. Urrezko gipuzkoarra ezizena jarri dio titularrean Maialeni Diario Vascok. Noticias de Gipuzkoak urrezko Maialen dio. Guztietan antzeko irudia, Txorraut pozik domina lepoan duela. Espainiako prentsan ere asko izan dira Txorrauten garaipenean fokua jarri dutenak. Beste kirolari batzuk ere egunkari askoren lerroburuetan dira. Gimnasian, Simone Biles estatubatuarrak bere bigarren urrezko domina lortu zuen Olinpiar Joko hauetan. 19 urte besterik ez ditu Bilesek, eta oraindik beste hiru domina irabazteko aukera du Rion. Michael Phelpsek beste urrezko domina bat eskuratu du azkena 200 metro estiloko proban. Egunkari gutxitan jarri dute azalean albistea, baina mito bihurtzeko bidean beste pauso bat eman duela nabarmentzen dute gehienek. Historia egin duen beste bat Fijiko zazpiko errugbiko selekzioa izan da. Urrea eraman baitu finalean Britainia Handia 43-7 garaituta. Herrialdeak lortzen duen lehen domina da. Haz eguna, Teie. Intentsoa. Intensoa. Oso intentsoa. Intensoa. Ikaragarria, eh? Historiara pasako da, Imanol. Guk holakorik ez dugu inoiz bizi, ni behintzat ez eta hau izan da benetan, ez dakit nola esplikatu. Osea, zera garrasi batean. Ba, jo, sekulako emozioa. Zein izan da lehenengo abisatu diguna, kontatu? Ander Elosegui izan da. Maialenek bere lana bukatu duenean, neri begira oihuka hasi da, eta ez dakit, Imanol, urrea, urrea, urrea. Baina, gure, iaz, lehen egun berarekin egon ginen, eta jo, egia esan, Berriako kazetariak oso ondo tratatu gaitu, tipo atsegina, eta berak esan dit, urrea, Imanol, urrea, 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 eta asmatu du. Asmatu duela. Eta gero hortik aurrerakoak izan dira, beraien gurasoekin egotea, beraiekin besarkatzea, beraiekin muixu ematea, guretzako oso berezia da, oso berezia da. Oso gertutik bizi izan dugun zegoela. Hori da, zediko bere gurasoekin etorri ginen, bere gurasoek ez zuten oso hasiera ederra izan, maleta galdu zitzaielako, orduan pasadizo hori ere elkarrekin pasa genuen. 22 orduko Hogeita hegazkin bi bidai bat, urteko, hori da, hori da. asko lotzen, Bai, lotzen du, bai, eta gauza da askori buruz hitz egin genuen, zeinen erraz ikusten genuen guk, finalean sailkatuko zala adibidez, akordatzen zara Txelok nola esan zigun. Bai, sailkatzen denean finalean ikusiko duzu eta berak esaten zidan. Sailkatzen baldin bada, eta aurrekoan ia ez sailkatzeko zorian egon zenean berarekin ohitu nintzen. Akordatu ginen berarekin da gaur esan diogu Txelo, akordatu gara zurekin, eh? Ikusi genunean Maialenek ate hura nola pasatu zuen eta penalizatu eta ufa, orduan, kostatu zitzaigun. Baina bueno, gaurkoa izan da, pues, egun borobila. Aitarekin ere bai oroitu naiz. Bai. Hegazkinean gentozenean, bazkarian, ze demontre, ba, ospea daukagu eta kunplitu behar dugu txanpainarekin bazkaldu genuen laurok hegazkinean. Eta txanpainarekin esan nion Iñaki, txanpainarekin hasi dugu bidea, bidaia, eta txanpainarekin bukatuko dugu. Eta gaur esan dit egia da, txanpainarekin ospatuko dutela, hala zela, asmatu nuela nik ere bai. Pentsa zazue zeinen garbi geneukan, edo zeinen garbi edukitzen dugun askotan, garbiegi. Imanolek ja pentsatuta zeukala titularra. Eta esan egin zien gurasoei. Eta gaur lehenengo gauza Iñaki Maialenen aitak Imanoli esan diona, eh? Zer esan dizu? Ez zigula titularra izorratu nahi. <laughs> Eta horrexegatik egin duela Maialenek, beraz. Ikusiko duzue titularra paperezko gehigarriaren azalean jarriko dutena. Hori ez dugu aurreratuko. Jakin nahi duzue, ba, ikusi ezazue. Eta gero orain eduki dugu beste detaile bat, edo bueno, hemengo bolondresek eduki dute gurekin beste detaile bat, eta izan da utzi digute hartzen aretoan, hemen alderantziz ikusiko duzue, baino Maialen Txorraut jartzen du. Maialen Txorrautek gaur euskaraz hitz egin du prentsa aretoan. Iñigo Asensio lankidearekin hitzartu dugu, arrek galdetu eta guk grabatzeko. Eta ikusi duzue Twitterren jarri dugu, gaur euskaraz entzun da, Rio 2016ko White Water aretoko Ur bizietako prentsa aretoan euskaraz egin dute. Eta uste duzu gainera itzultzailearen erreakzioa bai barre egin du eta ez du txarrera hartu ezagutzen zuen euskara. Bai, hori da, gero gainera itzuli eta dana Maialenek berak egin du. Eta oso egun polita, tío. Oso egun borobila, oso egun borobila. Eta oraindik ez da bukatu hau, Imanol. Ez, ospatu beharko dugu, hala, guk ere zerbezatxo bat, Txanpainarekin hasi ginen, baina bueno. Gu seguraski zerbezarekin bukatu bai, nik egia esan goizeko 7:30 sandwich bat bakarrik daramat, orduan, baina beste zerbait ere jan beharko dugu. Todo ben, Imanol. Todo bon. Todo muy bon. Todo muy bon, todo muy bon. Moito bon. Urte askotako lanaren emaitza da. Bai, claro. Urte askotako eta amets bat betetzea. Ze gauza hobegoa ametsa betetzea baino. Zer moduz bizi izan duzu? Egokitu zarete, oso Bo, ni pixka bat nerviosa. Pixkat ez, oso nerviosa, baina begira, lortu dugu eta orain ja disfrutatzea. Akordatzen zea elkarrekin jo ginela hegazkinean. Nola ez? Eta esan genizula. Nola ez? Orduan oso zuhurra izan zinen, ama guztiak hala behar dute izan, oain ja, etxean ikusiko duzu da urrezko domina hori, Txelo. Hala, ikusiko dugu, baina zuhurra ez, kirola oso gogorra da. Zuek kazetariek usten duzue lurrea lortzea erresa dela. Esfortzu handiarekin lortzen diala domina, baina ez da hori. Esfortzu asko egiten da, eta finala bat sartzea meritu handia dakate, eta gero zuek kazetariek esaten duzue, bueno, ez duela nahikoa izan. Ez zineten oso ondo hasi Rion, maleta galduta. Bai, bai. Baina orain ze oroitzapen ona eman behar duzu. Orain, dena, maleta ere azaldu zan, primeran ibili gea, hiria oso polita da eta oso gustura egon gea. Eta orain urre batekin. Eta urre batekin etxea. Zorionak. Esan ez dakit, bakarrik ba hori, negarra pixka bat eta galdetu a ber, esan euskera, ez, esan euskera, sí, eta bai, bai, hori, bakarrik hori. Ametsa, zenbat aldiz amestu duzu hau? Hitz egin duzu honi buruz, zenbat aldiz hitz egin duzu? Ba, bera ia egunero, eta ni askotan ere, baina, claro, amets hori lortzea oso indescriptible da, eta bueno, ba, atzo gauean nik pentsatzen nuen, eta bihar igual egingo dut lo Maialen campeona olímpica izaten edo ez, nola egingo dut, eta pentsatzen nuen, eta izango balitz, nola egingo genuke lo. Eta horrela egiten, eta, bueno, bai, lortu du ez da, así que ez dakit nola egingo dut lo, esaten nuen, bai. Hau ez dela saria, hau dela fruitua. Bueno, bai, kiroletan sariak ez daude. Kiroletan dago, ba, esfortzu asko, lan asko, eta mentalidade irabaztekoa. Orduan bai dago, lana. Sariak batzutan zorte txarra baldin badago, ba, ez dira etortzen, baina zorte onarekin, ba, ailegatzen dira eta azkenean, ba, bueno, bai. Euskaldun gisa zaila da Txorrauten poztasun aurpegiarekin bat ez egitea. Lasarte horiaz gain, Euskal Herriko etxe asko eta askotan ospatu zen garaipena. Ikurriñak astintzen ikusi genituen Brasilgo Olinpiar Jokoetan. Baina euskal hiztun gisa ere, geure burua Rion ordezkatuta ikusi genuen, Txorraut prentsaurrekora atera zenean. Fokoak berari begira zeudela, euskaraz hitz egin baitzuen, berria testigu izan zen. Pozik, poza daukat nere barruan, eta honaino iritsi eta helburu genuena lortzea handia izan da. Ez zan erresa eta aurrera atera dugu gure proiektua. Bueno, ba, Rio eta Rio 2016ko Olinpiar Jokoetako txirrindulari probak amaituta, ba, hemen elkartu gara, Agurtzane Elorriaga, Bizkaia Durango txirrindulari taldeko zuzendariagaz eta Gorka Izagirre, Movistar taldeko txirrindulariagaz, eta pixka proba horiek aztertuko ditugu. Eta egia esan izan oso proba errezak ez dira izan, eh? Errepidekoak, alde batetik asko aipatu dabe, berua, hezetasuna, zirkuituan gogortasuna. Adibidez, han Sant Estebanek hori aipatu zion Nekoitz Telleria berri emaileari, berak esan zuen helmugara heldutakoan deshidratatuta eta egon zala. Ez dakit zailtasun horrek asko baldintzatu al dau proba bat uste duzu Agurtzane? Adibidez, han Sant Estebanek berak hori aipatuan. Hombre, gero hori da apur bat norberak nola adaptatzeko gaitasuna daukan, ezta, klima horretara. Hanen kasuan uste dut, proba egunean itzelezko humedadea zegoela eta gatzak hartzen hasi zela eta gorputzak ez zizkiola toleratu eta orduan botaka hasi zan eta azken batean gaixotasun puntu bat bezalako egoeran aurkitzen zara eta ezin izan zuen bere onena eman eta gainera uste dut proba guztia botaka egon zela eta gero pare bat egunetan be horrela jarraitu duela, orduan egoera horretan ezin guztia eman. Eta beste batzuei ez zien guztiz kalterik egingo, ze oso oso maila oneko lasterketa ikusi genuen. Zuri gustatu zitzaizun bera proba? Jo, niri benetan oso oso proba interesgarria iruditu zitzaidan eta gainera nesken partetik denbora guztian erasoa jotzen edo abanikoak egiten edo azken kilometroak oso oso interesgarriak izan ziren. Eta egia da ikusi zela momentu horretan nortzuk izan ziren neskarik indartsuenak eta niri benetan pena handia eman zidan nire ustez indartsuena Van Vleuten izan zen, igandeko proban eta azkenean erorketaren ondorioz ospitalean bukatu zuen. Baina hala eta guztiz ere lasterketa oso ikusgarria eta Van der Breggenek ere merezi zuen urrea. Bai, hor Van Vleuten ez, erori zan. Gizonezkoetan be, ez dakit antzeko lan, Nibali eta Henao ihes eginda jun ziran, oie, erori ziran. Eta hori ez, proba esan dugu zailtasunak. Zuk adibidez Gorka, Jonek, ez anaiak be aipatu ban hori gogortasun hori, hezetasuna, pixka kosta zitzaiela, favorito asko be ez zuten maila eman, igual Valverde bere esaterako, ez? Adibidez Erbitik, Castroviejo, Izagirre, teorian Valverderentzat lan egiten jun behar ziran, baita Purito Rodríguezentzat. Ez dakit, zuk uste asko baldintzatu dabela horrek, gogortasun horrek? Bai, azkenen beste faktore bat gehigarri bat da, ez? eta bueno, azkenen egun tarte gutxi izaten die egokitzapen hori egiteko, eta bueno, batzuk egun tarte horietan, nahikoa daukie, eta beste batzuk, gehiago behar izaten du, eta bueno, nik nire anaien kasun, nik uste dut, hori gertatu zitzaiola zeatako bat, ez, egokitzapen hori, kostau egin zitzaiola gehiago, eta Valverdeen kasunen nik uste dut baietz, eta beste favorito batzun kasune bai ez, baina bueno, kirola azkenen nola izaten da. Bai, Jonek adibidez, Tour oso ondo amaitxu ban, ez? Etapa garaipenagaz eta guzti. Igual, zaila da, nivel hori, maila hori mantentzia, hau da, Tourra amaitu, adibidez Chris Froome ikusi dugu, ez? Tourra amaitu hala, amaitu ban bezala, eta gero igual kosta egiten zaiela maila hori mantentzia. Bai, ez, oso zaila da, bai. Bueno, gero nik uste bai Alejandro eta bai Jonek, Tourretik etorri ziren, baino bueno, gero Purito ere bai, baino adibidez hauek gero nik uste anaien kasun, Donosti korrituta, azkeneko momentu arte ere, bueno, bai Castroviejok, Imanolek eta beak ere hautatzaileen aldetik, ez zekiten ez jun behar zien, ez zien jun behar, gauza batzu are hor, ez, ez dakizuenak, ez, o ez dizuenak uzten ez da gauzak nahi bezain ondo egiten, ez? Eta bueno, Donosti ere hor tarte neuki zuen, agian, ondo etorri daike, baino baita, ez dizuzten, deskantsu, 3-4 eguneko deskantsu on bat izaten, zergatik, bueno, beti aktibauta eduki beharra daukazu gorputz eta 3 asteko proba bat eta gero, deskantsu on bat, izatea 3-4 egun beti ondo etortzen da, freskotasuna ematen dizulako. Gero erlojupekoa, bigarren proba hori ja gauzak aldatu ziren pixkat. Adibidez, bueno, emakumezkoetan hasteko izen propio bat, ez? Kristin Armstrong, hau da, 43 urte bete ditu eta. Hiru olinpiadetan, hau da, Pekinen urria izan zan, Londresen urria izan zan, eta orain berriz Rion urria izan da. Hombre, niretzako garbi dauena da horrek demostratzen dau zelako berezkoa daukan emakume horrek, ezta? Eta batez be froga horretarako. Egia da, iazko mundialean ni ja harrituta geratu nintzela, ze erretiratuta zegoen, bueltatu zan, eta hasierako postuetan irten zan, eta hor egon zan, lehenengo postuko aulkian eserita, ba, kasi-kasi frogaren bukaerara arte, ze uste dut, laugarren edo bosgarren egin zuela, ba, 2 urte geldi egon ondoren. Eta gainera kontuan hartuta 3 ebakuntza ero izan dituela aldakan, ez? Baina ja iaz hori apuntatuta, aurtengo jokuetarako agertzen zan ja favoriten artean. Eta demostrazio itzela emanez, ba, atzo berak irabazi zuen. Gizonezkoetan maila oso ona emoen, ez? Bai, Castroviejok, bai Izagirrek, biak, hau da, errepideko proban ibili zilan pixkate talde lan egiten, gero erlojupekoa eman zuten mailan, hau da, Castroviejo laugarren izan zan, 4 segundora geratu zan Froometik, pena, eta Jonek be zortzigarren eta diploma bat, ez? Ekarriko dau etxera, hau da oso ondo, ez? Bai, nik uste dut oso maila itzela eman zuela, ez? Gazteek die baita, bueno, Jonathanek Londresen parte hartu zuen, baino Jonen aurreneko joko olimpikok eta bueno, esperientzi bezala ere bai, nik uste oso aberasgarria, ez? Berriz esango dut, ez dakit, maila oso ona eman zuen, batez ere Jonathanek, ba, bueno, kontun hartu oso urte zaila pasau dola, vertebra arazokin, ukondoko arazoa, bueno, erorketa horrekin, eta oso hilabete txarra pasau ditu, eta berriz horri buelta eman da, eta ematen, o, lortu duen maila hori berriz lortzea, ba, oso zaila da. Berak, ez dakit, eroriko aipatu duzu, berak esan zuen erlojupekoan, hau da, jaitsiera arriskutsua zan, ba, lehen aipatu dugu, ez? Bai, emakumezkoetan, bai gizonezko probetan eroriko garrantzitsuak izan ziran, eta berak bazeukale beldur hori eta igual ez ote zan, gutxi arriskatu, hau da, igual berak esaten zuen burutik irudi horiek bazituela, erorikoak, ez da, txirrindulari batek hor izaten Bai, ditu izaten holako ditu, bai, bai. ikarak edo. Bai, noski, azkenen, eta batez ere holako eroriko Jonathanen kasun handi bat, izan dezunen eta egon zeanen hainbeste denbora, lasterketatik kanpo eta txirrindu ikutu gabe, beti holako egoeratan beti etortzen die, ez? Da arrisku daunen, aurreko kasun bezala, beti eguraldia dala eta gero jaitsiera ere bai, pixka bat arriskue, zuke ja badakizu arrisku hori hor daula eta beti izaten duzu, gehiago, galga gehiago frenatzeko, zea hori, intentzio barrutik. Honekin bukatzen da ja Rioko txirrindulari proben, inguruko analisi bat, kasu honetan gonbidatu oso bereziak izan dugu gurekin eta eskertzen dotzagu eurei ere zuen presentzia. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Errefuxiatuen krisia hain agerikoa den garaiotan, Olinpiar Jokoetan ere bada albisterik gai horri lotuta. Euren herrialdeetako gatazketatik ihesi doazen errefuxiatuak izanagatik ere, Olinpiar Joko hauetan beren kirol gaitasunak erakusteko aukera izango baitute 10 atletak. Hego Sudango 5 korrikalarik, Siriako 2 igerilarik, Kongoko 2 judo borrokalarik eta Etiopiako maratoilari batek osatuko dute taldea. Eta beste edozein herrialde bezala arituko dira Rion. Nazio Batuen erakundeak errefuxiatu izaera onartu izana eta lehiatzeko gaitasuna. Baldintza horiek lehenetsi ditu Nazioarteko Olinpiar Batzordeak taldea osatzerako orduan. Talde bat ere izango dute bidelagun, logistikari, teknikari eta entrenamendu fisikoari lotutako beharrak ase eta laguntza eskainiko diena. Hainbatek ezin izan dute beren herritartasuna ordezkatu Olinpiar Jokoetan. Errefuxiatuen izaeraren izenean lehiatzeko aukera baina, aurrez inoiz gertatu gabeko zerbait da. Mundu osoko errefuxiatuei itxaropen mezu bat helarazi nahi diegu, azaldu du Thomas Bach Nazioarteko Olinpiar Batzordeko presidenteak, eta gaineratu beste taldeen tratu bera jasoko duela. Brasilen itxaropen mezua errefuxiatuei, ea ozeanoaren bestaldera ere iristen den. Kaixo berriazale! Suedian nago dagoeneko Jose Antonio Agirre lehendakariaren duela 75 urteko etapetako bat osatzen. Trelleborg Göteborg. Trenez egin zuen berak, baina niri sotxak bizikletaz joateko bakarrik iritsi zaizkit. Itsasargi honetara igo naiz, geratzen zaidan bidea ikusteko. Gutxienez, 250 bat kilometro. Burua gauza bat agintzen dit, zangoek beste bat eta ipurdiak hirugarren bat, baina nire kalkuluen arabera 4 egun gutxienez beharko ditut Göteborgera iristeko. Eta hori, atzetik segika dudan sikarioak lehenago harrapatzen ez banau. Ihr werdet nicht nur Hunger haben, meine lieben Freunde. Ich werde euch noch ganz andere Probleme bereiten. Nire itxuragatik ez du ematen, baino adinean aurrera noa ni ere. Erdi deprimituta nago ikusi dudanetik Rion ni baino 20 urte gutxiago dituzten atletak egongo direla. Batzuk 2000garren urtean jaiotakoak dira. Nire seme-alabak izan ahalko lukete, hori, seme-alabak banitu eta dudana baino genetika dexentez hobeago banu. Bertigo apur bat ematen du. Carl Lewisek 55 urte ditu, Merle Otteyk 56, eta irailean 20 urte beteko dira Miguel Indurainek erretiro hartu zuela. Bere ezpataren formak bizikleta atzo aurkeztu balute bezala gogoratzen ditut. Nire ezpata ez da Indurainena bezalakoa, baina bueno, Göteborgera horrekin egin beharko dut. Banoa, aio berriazale! Ander, ez dut asmatu nor dan gaur eguneko irudiaren protagonista. Ea utzi pentsatzen, Maialen Txorraut. Ba ez, Ane, Txorrauten alaba. Horrela ospatu zuen atzo piraguistak bere lorpena bere alabatxoarekin. Amatxo lehena izan da, lehena! Alaba eraman dute Riora eta piraguak. Umetxoekin bidaiatu duen edonork badaki hori ere lorpen handia dala. Apustu bat egin genuen, ama eta eliteko kirolaria izatea. Eta irabazi egin dugu. Horrela aitortu zion atzo Imanol Magro kazetariari. Baina ez da seme alabekin Riora joan den kirolari bakarra. Michael Phelps igerilaria ere ikusi dugu semea musukatzen. Nicole Beck errugbi jokalarian bere alabarekin agertu zen urrezko domina jaso eta gero. Eta Nino Salukvadze tirotzaile georgiarrak ere bere semea eraman du Txone Machavariani. Baina semea ez da ama animatzera mugatu. Biek parte hartu dute olinpiar tiroan. Lehen aldia da ama eta semea olinpiar joko berberetan parte hartzen dutela. Argazki bitxiak eta politak. Umetxoen argazkiak gustatzen zaizkizu? Bueno, tira. Bai. Hemen zer dakadan. Beitu. Ametxo hondartzan, eta hemen bere amamarekin, eta hemen bere bizikleta berriarekin, eta hemen joan.